Kaixo, Xabi eta Nerea Eliz alde gara. Eta egin dut ez dut egin jolastera etorri gara. Filmatze bat hasi aurretik, guapo nagoen ala ez ikusteko, enaiz inoiz izpilura begiratu. Noiz baita egin dut dala, baina... Osa, nik egin dut, osa, nik beti begiratzen nahi zazetan dute. Osa, orduan, amiga. Ah, bale. Ni, bai, guazen ez, como que esperantza galdu dut, baina bai, ziur, inoiz egin dut dala. Etzabia lako gara ziren Luka gustatzen, baina oso ondo dago pertsonaia, osa, baina ni nerea bezala... Ah, anerre Luka? Claro, osa, gramatik bat ikusten... Ez, gustatzen zaizun ala, ez, baina sigi rodajean ikusten zean, en plan, a ver si salgo guapa, baina garazi bezala, pues como no me veo guapa, pues ez dut begiratzen ero erpegia. Claro, eske, osa, ni, adibidez, kapitulu batzutan, ateatzen naiz kon, hile batekin, kepazko monagillo, tela, eta, pues... Begiratzen zan. Ez, batzutan ez, obviamente, ez dugu estela esango nuke. Bueno, egin dugu, fijo, noiz bai? Bai, bai, hori da, fijo egin dugula, bai. Ez dut inoiz filmatze bateko janaria txarra zenik pentsatu. Ego, guazenen ez. Ez, nik ez da, bai, hau pala arrea. Ez dut inoiz pentsatu, ez? Ah, hori, barkatu bai. Ez que liatzen naiz, hau zabekin, tio, liatzen naiz. Ez dut inoiz guazeneko zale batekin edo haren gurasoekin mobidarik izan. Ez. Bai, gurasoak batzuetan... Piskat, gogorrak badia. Bai, edo ez dutela ulertzen igual supernekatuta dago dela, edo ez deko gula demorarik, eta piskat insistente jartzen dira. Bueno, bronka ez, hitz egin dugu baina bai. Ez dut inoiz, ni agertzen itzen eszenak bakarrik ikusteko, guazeneko kapitulu bat saltoka ikusi. Bai, egin dut. Ba... Dentxo? Bai, bueno. Nik ez. Ez dut esango. Bai, bai, esan, esan. Ona etorri gara egia esatea. Goizeko ordu bieta taberna batean, komunean. Rolloa, atera da kapituloa eta ikusi eta gero jaurrengo gunean ikusi kapitulo osa. Fresko. Fresko, fresko. Ena izin joiz, filmatze batera berandu iritsi. Bueno, bost minutu kontatzen du. Igual egunen bat... Kaske egun batzutan Iruñatik etorretzen nintzen, eta, pues, bai, igual bost minutu bai, baina gehiago ez. Nahiko puntuan nintzen. Naiz duen kabai, baina nahiko ondo. Seguro. Bai, seguro, figo. Seguro. Ena izin joiz guazeneko lankide batekin liatu. Ez. Bai. Ena izinioiz, ajearekin grabatzera joan. Ajea zer da ajea? Resaka. Resaka. Ah, ez ez. Egun bat, lau urteetan, bai, egin dut. Bakarra lau urteetan? Bai, super txitxoa naiz. Segur zabe? Oso seguro. Bueno, ba, hausi izan da guztia, eta badakizu, ostiralero ETV baten, guazen ikusi. Zure musika.